kantitate musika asko entzun izan ohi dut, eta gazteenporatik pasau naiz bai rocketik metalera, heavy metalera ere bai, inkluso nu metalera, eta gaur egun rock and roll asko entzuten dut, ez? Baina batipat esango neke Onjarbira fanaz eta Euskal Herrixen gehatuaz duten at diska izan zen eretako markaunostana betirako. Zarata hori edo musika arraro hori izan zena niretzako, evoluzionalki asko jardun zauen nire bizitzako eta musika estiluan. Lehen esan duten bezala, musika asko entzun izan dut gaztetatik, baina rocketikat heavy-xan gehatuko naiz eta oinatira tiraukot, ez? Latzen taldea izan zen niretako musika talde oso esanguratsu bat, eta beren heriotzari deika diskuak askor markaunostan, eta esangura dut Euskal Herri mailan egondan heavy edo thrash metalen disko importantenetako bat izan dela hau. Neri bentsat asko gustau xat, eta nik uste dut penia dela gaur egun talde hau ez bizi iraurtia. Baina urte batzuk ondora hau, musika rock eta metalan artean, Euskal Herria jauzian talde desberdinetako partaideak sortu zauen Kuraia. Eta Kuraiak asko markaunostan dut bezala, baina piztu da piztia izan zen niretako abesti kutxunetako bat eta gogorrenetako bat, ez? Asko markadoztena eta bere hitzak eta musikak asko bihotzian ikuketa doztena. Momentu enten bat esan baino, esaldi batekin naiz geratuko, hirukin geratuko naiz. Bat izango da dut at diskoan dagoen bandera trapu bada, aizerik ez badabil. Bigarrena izango zen Anariren Zebra diskoko lehen zuria marra beltzez eta orain beltza marra zuriz. Eta azkena espalaken esan non amaitzen den zuen gezurren itzalak. Pentsa dixat hiru esaldi bastante gogorrak, zuzenak eta nerekin bat datozenak. Momentu honetan esalek egotenak dia hiru, batipat, bat Iker Martinez Zuazo, aukera izan dutelako eta lehen esan bezala latzen nire bizitzako banda sonora izan denetik, aukera izan hemen behakin joteko, eta niretako Iker beti izan da esango idolo bakarrik ez, sino que maixu bat niretzat. Bigarren eta apur bat Onjarbira joanaz, edo Andoainera ere bai, estilo hortan jorratuz, eta bateria izan da Mikel Abrego izango zen niretako idolotako bat, eta azkenik eta munduan ikusita, ja gaur egun ez dagoen Jon Bonan. Gehien bat entzuten dut CD-an, ze guztai dixat bai formatua eta bai kaixa edukitzea, eta asko kotxean entzuten dut musika, orduan CD-a izango zen gehien bat entzute dutena, eta gero etxian eta beste leku askotan streaming bidez. Viniloren bat edo badut, baina gaur egun ez dut entzuten emeste, lehen gurasoen etxean nengoenean, aitagoa zuen olako tokadisko ikaragarri bat, eta bertan entzuten dituen vinilo pilo bat, gaur egunez. Gaur egun existitzen ez dan Jam Antzokia. Izan da niretzako erreferente, gazte-gaztetatik ikusi ditut mundu mailako talde pila bat, Euskal Herri mailako eta estatu mailako talde pila bat, eta pena bat da gaur egun olako sala bat ez aurkitzea. Arrasateko gaztetxea asko maite dut, gertu daku eta izerdi usaina bertan ikusten da, ez? Gertu ikustea asko gusta dixat, salak izan eta ikusteko asko flipaunen beregunean Santanakin, Bilboko Santanakin, eta pentsatu izaten oso ondo montauta dauela eta soinu aldetik ikaragarritxa pentsatu izat. Eta bestela Euskal Herriko edozein gaztetxez, niri gertutasun hori asko gusta izat, ez? Taldeakien gertutasun hori eukitea eta lehenengo filan egote hori. Oin gutxi esan duten Jam Antzokiko Machine Headekin flipau inen metal epoka aretan, eta beste bat Donostiko Zezen plazan ikusi nuen Slipknot taldea. Espektakulo gutza, pentsatu izaten, ez bakarri musikalki, 8 pertsona ikustia eta danari jarraiketea oso zaila izan zen, baina egizia esan espektakularki brutala izan zen. Gauza ikusgarritxak beti gustau izan zat, eta disko hau batipat esan zen portadiatik erosinen. Zan behi baten titixak, piercing batekin,
eta sello bat bere logoakin, ez? Eta zan Aerosmithen Get a Grip diskoa. Gero ondoren asko entzun dutena, eta rock and rollean eta rockean asko jardun duztena. Beraiekin jo ondoren, orain Potenkinekin izan dugun bira txiki hau eta gero, Quartz taldean azkenengo diskoak bastante markaudoz, eta eskertuta nik eurai opari Potenkinena, eta ez dut esango erosin ebenik, ze eurak niri oparitu zidaten, eta asko nabilgo zaiten euren disko horrekin.